eta lehen hezkuntzako ikastetxetako guraso elkarteen 5 federazioak eta 27 guraso elkartek 78.623 euro jaso dituzte udal laguntzetan beren jardueretarako. Aske utzi dituzte Sanferminetako erasotzaileak epaia irmoa izan arte. UPNek ez du alderdi populararekin hauteskundetan elkarrekin joan nahi. Nafarroko gobernuak Jose Luis Canoren, Germán Rodríguezen, Gladys del Estalen eta Mikel Zabaltzaren familia gizarte eta erakunde memoriari buruzko azterlan aurkeztuko du ostegunean. Oroimena Josiz jardunaldia ostegunean, urtarrilaren 10 egingo da 7 baluarten. Nafarroan 2.880 langabe gutxiago daude 2018an, 8%, bateko jaitsierari esker. Gizarte segurantzan 8.305 afiliazio gehiago daude urte beten, eta 2006tik lehen aldiz langabeziak behera egin du abenduan. Arratsaldeon, hauek dira urtarrilaren 8ko titularrak. Gaur gauean Foruzaingoa eta Polizia Nazionala Marabillas gaztetxean Iruñean sartu dira. Operazioa goizeko 4:30 hasi da. Iruñeko 2. instrukzio epaitegiaren agindua jarraituz. Beraien esanetan, helburua Nafarroako gobernuak Rosalejo jauregiaren egoera aztertzea izan da. Eraikina hutsik zegoen orduan, baina erreakzioa azkarra izan da. Gazteek manifestazioa egin dute eta errepidea moztu dute Labrit eremuan. Dame tu número de placa, dame tu número de placa. 89-159, quítate de aquí. 89-159. Que te va a atropellar un coche, déjame tu filiación. Ya me conoces de sobra. Déjame tu filiación que te voy a ver diligente por delito contra la seguridad del tráfico. Pues este número que tienes atrás no es el que me has dicho.
A mí no me pegues, ¿Que no puedes grabar o qué? A mí no me pegues, que ya me habéis pegado una vez. Me cago en ¿Puedes Dios. grabar o qué? Lamanadako kideak aske jarraituko dute. Nafarroko auzitegiak baztertu egin ditu fiskaltzaren akusazio partikularraren eta herri akusazioen eskariak, eta Sanferminetako erasotzaileak ez espetxeratzea erabaki du. Hala zigortutako 5 gizonezkoek baldintzapeko askatasunean jarraituko dute Espainiako auzitegi gorenak azken epaia eman arte. Akusazio guztiek eskatu zuten 5 erasotzaileak espetxeratzeko, batez ere 2 argudiotan oinarrituta. Ihes egiteko arriskoa dagoela eta delituak berriro egin ditzaketela. Defentsak berriz ohartarazi zuen epaia irmoa baino lehen, kartzelan sartzea salbuespen neurria dela eta kasu honetan ez dela bidezkoa. 2 magistratuk bozkatu dute zigortuak espetxeratzearen kontra eta kartzelaratzearen alde bozkatu du erabakia hartu duen Aretoko presidenteak, argudiatuz, erasotzaileari ezarritako zigorra larria dela eta ihes egiteko arriskoa badela. Auzitegiak ebazpenean azaldu duenez, behin-behineko espetxeratzeak ezin du helburu zigortzailea izan eta ez da zigorraren betetzea aurreratzea bilatu ere. Adierazi du ezin dela oharkabean pasa zigortuak espetxean izan zirela 2016ko uztailaren 7tik 2018ko ekainaren 22 arte. Halaber, argudiatu du, aske utzi zituztenetik ezarri zitzaizkien baldintza guztiak bete dituztela. Hori dela eta, ezin da ondorioztatu zigortuek ihes egiteko arriskurik dutenik, auzitegiaren esanetan. Delitua berriz egiteko arriskurik ere ez du ikusten aretoak. Zigortuetako bat, ekainan lesioengatik eta lapurretagatik kondenatu zuten, baina hori ez da arrazoia nahikoa. Auzitegiaren iritziz, sexu abusuarekin lotuta jaso duen zigorrarengatik ura orain espetxeratzeko.
Azaldu duenez, izaera juridiko oso bestelako delituak dira egotzi zaizkionak eta sexu abusua baino larritasun apalagokoak. 5 erasotzaileetako 4 beste sexu eraso batengatik auzipetu izana ere ez da arrazoi nahikoa auzitegiaren esanetan. Kordobako Pozo Blancon izandako sexu eraso batengatik auzipetu dituzte. 2016ko maiatzan gertatu zen. Bakarrik zegoen emakume bati eraso egin zioten eta erasoa bideon jasotzen duen irudiak atzeman zizkieten San Ferminetako erasotzaileei. Iruñeko epaitegian ikertu zituztenean. Auzitegiak arrazoitu du Pozo Blancoko gertaera gaineko epaiketa ez dela egin oraindik. 2017ko azaro amaieran ezbaitu zituzten 5 erasotzaileak Nafarroko lurralde auzitegian eta apirilean jakinarazi zuten epaia. 9 urteko espetxe zigorra ezarri zieten, sexu abusu egotzita, delitua ez zuten sexu erasotzat hartu, indarkeriarik eta intimidaziorik izan ez zelakoan. Ekainan berriz aske utzi zituzten 5, argudio hartuta ez zegoela ihes egiteko arriskurik, ezta delituak errepikatzekoak ere, erasotzaileak aski ezagunak direlako. Abendu hasieran Nafarroko auzitegi nagusiak sententzia berretsi zuen eta 5 gizonak berriro espetxeratzeko eskatu zuten fiskalak eta akusazioek. Haien ustez, bigarren epaiak aldatu egin du erasotzaileen egoera eta orain handiagoa da ihes egiteko eta delitua errepikatzeko arriskua. Defensa abokatuek ordea ez dute aldaketarik antzeman. Espainiako auzitegi gorenera jo dute aldeek eta hark hartu beharko du erabakia, denbora joango da. Orain ezagutu den erabakiaren aurrean erasoa jasan behar izan zuen emakumearen abokatua Carlos Bakaikoak esan du desegokia iruditu zaiola erabakia. Aztertzen ari da erregu eskariaren formula erabiltzea legitea aurkezteko. Dena dela, teknikoki egiterik bada ere ez du aldaketarik espero horren soluzioan ere. Iruñeko udalak 78.623 euro eman die haur eta lehen hezkuntzako guraso elkartei. Iruñeko udalak ebatzi du Guraso Elkarteen Federazio eta Guraso Elkartendako diru laguntzetarako deialdia, 80.000 euro zornitua. Hain zuzen ere, 78.623 euro banatu zaie hiriko haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetako Guraso Elkarteen 5 federaziori eta 27 Guraso Elkarteri. Emandako diru laguntzak 22%ko txiru igo dira iazkoen aldean. Laguntzen xedea da ikastetxetako bizitzan eta funtzionamentuan gurasoen parte hartzea bultzatzea. Deialdiaren aurrekontuko 80.000 euroak 4 kontzeptu hauetan banatu ziren. Ikastetxetako ikaslei zuzendutako eskola ordutegitik kanpoko jardueretarako, 30.000 euro. Gurasoei zuzendutako prestakuntza jarduerak egiteko, 25.000 euro. Jolas jardueretarako 6.500 euro eta Iruñako Guraso Elkarten eta IGN Federazioen kudeaketa eta funtzionamentu gastuetarako 18.000 euro. Ikastetxetan parte hartzea gauzatzeko ikaslei eta gurasoei zuzendutako jarduerak antolatu daitezke jarduera hoien bitartez lana eta familia bateragarri egiteko. Gurasoen parte hartze aktiboa sustatzeko ikastetxetako dinamiketan eta gurasoei seme-alaban eskola eta hezkuntza prozesuan dagokien zeregina ulertu eta bere gain hartzen laguntzeko. Deialdiko 80.000 euroak honela banatuko dira. Ikastetxetako ikaslei zuzendutako eskola ordutegitik kanpoko jardueretarako 30.000 euro. Gurasoei zuzendutako prestakuntza jarduerak egiteko 25.000 euro. Jolas jardueretarako 6.500 euro. Eta Iruñako Guraso Elkarten eta IG Federazioen kudeaketa eta funtzionamentu gastuetarako 18.000 euro. Diruz lagundutako jardueretan ikastetxeko ikasle guztiek edo guraso guztiek hain zuzenduta badaude, hartzen halko dute parte eta Guraso Elkarteko kide ez izatxagatik ez zaie parte hartzea ukatuko. 2017-2018 ikasturtean gurasoendako eta ikasleendako jarduerak antolatu zituzten Iruñako haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publiko zein itunduetako ikasleen gurasoen elkarteek eskatzen zituzten diru laguntzak, eta Guraso Elkarten Federazioek ere bai, baldin eta beren egoitza naiz zergetarako helbidea Iruñan badaude. Beti ere, legearekin bat eraturik badaude.
Nafarroan 2.880 langabe gutxiago 2018an. Urte bukaeran 32.842 pertsona erregistratuta zeuden Nafar Lansare Nafarroko Enplegu Zerbitzuaren agentzietan. Hortaz, langabeziak 173 pertsonatan egindu behera hilabeteko epean. Minus 0,52 eta urtetik urtera 2.880 langabe gutxiago daude hots, minus 0,8 Datu hauek kontuan harturik bi gai nabarmendu behar dira. Alde batetik, 2006az geroztik hots azken 12 urteotan lehen aldiz langabeziak behera egin du urteko ondar hilabetean. Hau arras positiboa da, abenduan langabeziak gora egiteko ohitura baitzuen. Adibidez, krisiaren aurreko 2006 eta 2007an urtetan langabeziak abenduan 5,2 eta 3,9 gora egin zuen urren ez urren. Bestetik, urtetik urterako langabezian izandako etengabeko beherakada ere nabarmendu behar da. Urteko batez bestekoari erreparatuta 2017aren aldean izandako jaitsiera 9,2 izan da. 2008 urtearen bukaeraino jo behar da langabezia erregistratuari buruzko antzeko datuak aurkitzeko. Kontuan hartu behar da langabeziaren mailarik handiena Nafarroan 2013ko otsailean gertatu zela. 56.524 langaberekin eta geroztik langabezia 1,41 murriztu dela. 23.682 langabe gutxiago erregistratuta daudelarik. Azken hilabetean gertatu denari dagokionez, joera aldaketaren azalpena estu loturi dago enpleguaren inguruko jardueretan. Hileko jaiegunetan jarduera murriztu ohi duten aldi baterako lan enpresa kasu, eman den langabeziaren gorakada moteltzen lagundu duen zenbait jardueretako langabeziaren murrizketarekin. Gainera, kasu honetan enpleguaren galera askoz ere arinago izanik, askoz ere aisago orekatu ahal izan da. Kontuan izan behar da, Nafarroan abendua ez dela izaten oso hilabete positiboa enplegurako, bereziki zerbitzu sektoreak estatuaren aldean duen pisu txikiagoaren eraginez. Eguberrietako kanpainaren ondorioak ere murrizten dituelarik. Hala ere, aurten, langabeziaren jaitsiera handiagoa gertatu da merkataritzan, osasun adarretan, lehen sektorean naiz ostalaritzen izandako langabeziaren beherakadarekin bat eginik. Bertzalde estatuan langabeziaren jaitsiera 1,45 izan da hilabeteko epean, urte bukaerako jarduerak duen urtaroaren araberako eraginaren ondorioz. Nola nahi ere urtetik urterako kopuruetan langabeziak gehiago murriztu da Nafarroan. 0,8 estatuan 0,6 baino. Horri esker, foru komunitatea langabeziaren jaitsirarik handiena izan duten autonomia erkidegoen zerrendako goiko aldean kokatu da. Gurea da, langabezia gehien murriztu den 5. komunitatea inguruko autonomia erkidegoen gainetik. Oroimena josiz jardunaldia egingo da Baluarten ostegunean. Ostegunean urtarrilaren 10an oroimena josiz jardunaldia egingo da Baluarten. Bertan, Nafarroko gobernua Jose Luis Kanoren, Germán Rodríguezen, Gladys del Estalen eta Mikel Zabaltzaren familia gizarte eta erakunde memoriari buruzko azterlana aurkeztuko du. Lana Nafarroko Unibertsitate Publikoko Lera Ikergunea gizarte antropologia ikerketa taldeak eraman du aurrera eta partaideak Kepa Fernández de la Rinoa, Santiago Martínez Magdalena, Txuri Oio Gorriti, Carlos Maria Irujo Azurmendi eta Cristina Saura izan dira. Saioa arratsaldeko 7 hasiko da Baluarteko Luneta aretoan. Ana Ollo, Nafarroko gobernuko herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilariaren hasierako hitzaldiarekin. Ondoren aingeru epaltzak gidatuko duen mahai ingurua egingo da eta hauek hartuko dute parte bertan. Carlos Irujo, Unibertsitate Publikoko taldeko kidea, aingeru Kano, Jose Luis Kanoren anaia, Rafa Aldai Gladys eta Estalen adizkideak eta Idoia Zabaltza Mikel Zabaltzaren arrebaka. Sarrera libre izanen da toki guztiak bete arte. Jardunaldiak Nafarroko azken urteetako historioan zergati politikoen ondorioz gertatu izan diren indarkeri kasuetako batzuk hobeto ezagutzen laguntzeaz gain, senidek memoria eraiki duten moduari buruz familiek emango duten
testigantza herritarrei hurbiltzeko aukera emango du. Azterlanak memoriaren ikuspegitik, gaur egun oraindik ere erakunden aldetik gertatu izandakoaren mailako erantzunik jaso ez duen, giza eskubideen zapalkuntza jasan zuten familien aintzataspenari eta erreparazioari lagundu nahi izan dio. Horrez gain, azterlanak idatzizko, argazkizko, ahozko eta ikus entzunezko informazio zorrotza ere jasotzen du, eta azterturiko kasuen familia oroimen tipologia mota desberdinei, pribatuei eta publikoei hurbilketa sozioantropologikoa egiten zaie. UPNek ez du 2019ko hauteskundeetara PPrekin joan nahi. Inkestek parlamentuan sartzeko zailtasunak iragartzen dizkiote alderdi popularari eta horren jakitun azken hilabetetako Ana Beltranen mugimenduek etxipena islatzen dute. Hala, azken egunetan bozetan elkarrekin joateko eskaera egin dio UPNeri, baina Jose Javier Esparzak erantzun argi eman dio. Akordioak komunikabideetan jakinarazten direnean akaso beste zerbait bilatzen da, baina ez akordiotara ailegatzea, kritikatu du. Esparzak foru erregimena defenditzen dutenetik hitzarmena egiteko presa azaldu da. Ekuazio horretan sartzen du Ciudadanos 5 aldizez. Andaluzien alderdi horrek PPri eta Ciudadanosi egin dien eskaeraz galdetuta, Esparzak kritikatu egin du, nirekin ez lirateke akordio horretara ailegatuko. Datozen hilabetetan UPNek erabiliko duen mezua oso argi utzi du Esparzak datorren legealdian edo gobernu nazionalista dago edo UPNren gobernu bat, beste indarrekin batera, mezu hori PSNeri presio egiteko baliatuko du. Gaur goizean Lanbroa zerua lainotsu egongo da, iluntzean oso lainotsu geratzeko joerarekin, gauean baliteke euri txiki egitea. Ipar osagaiko haize aula ibiliko da, egunaren bigarren partean ipar mendebaldekoan nagusituko da. Ahul bizi. Temperatura maksimoak gutxi igoko dira, zenbait tokitan izotz txikia egingo du. Asteazkenean zerua oso lainotsu egongo da, prezipitazio txiki egingo du, goizaldean elurkota 1300-1500 metrotik jaisten joango da. Arratsaldean 800 metro inguruan egongo da, eta azken ordutan 500-700 metro inguruan. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, goizaldean ipar mendebaldekoan nagusituko du. Temperatura minimak gutxi igoko dira eta maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Eguna amaieran izotz txikia egingo du. Haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetako guraso elkarteen 5 federazioak eta 27 guraso elkartek 78.623 euro jaso dituzte udal laguntzetan beren jardueretarako. Aske utzi dituzte Sanferminetako erasotzaileak epaia irmoa izan arte. UPNek ez du alderdi populararekin hauteskundetan elkarrekin joan nahi. Nafarroko gobernuak Jose Luis Canoren, Germán Rodríguezen, Gladys del Estalen eta Mikel Zabaltzaren familia gizarte eta erakunde memoriari buruzko azterlan aurkeztuko du ostegunean. Oroimena Josiz jardunaldia ostegunean, urtarrilaren 10an egingo da 7 baluarten. Nafarroan 2.880 langabe gutxiago daude 2018an, 8%-ako bateko jaitsierari esker. Gizarte segurantzan 8.305 afiliazio gehiago daude urte beten, eta 2006tik lehen aldiz langabeziak behera egin du abenduan.